Espeletan mila sortzireun dagoita zeian jaiotako abate eta naturalista. Lazaristen kongregazioan sartu eta Parisen eman zituen bere botoak. Italian natur zientzetako irakasle izan ondoren, pekinera abiatu zen misiolari gisa. Bere zeregin evangelikoez liberatuta, hiru espedizio egin zituen Mongolia, Tibet eta Txinara. Bidaioetan, hainbat espezie aurkitu zituen, urre koloreko tximinoak, milu edo ore intxinatarra, eta bere urkikuntza garrantzitzuena, hartzapanda.